Ziklomorfosia, ziklomorfosia. Ziklomorfosia da nahasketa bat, ziklotimia eta metamorfosis hitzen artean. Eta, diska berria, orain dela 7 urte ez dut ezer kaleratu bakarkan. Eta ausartu naiz proiektu honekin. Nire barruko lupetzan bizizaren monstroa. Gure pelo zipertzetan. Hasi nintzen hardcoretik, gero pasan naiz pizkat rock and rolla. Kasu bazen azkeneko diskak dira hard rock edo rock klasikoago. Gero egin dut rock, igual pizkat elektronikarekin nahaztuta, baina egin dut ere bai bossa nova, egin dut Digipataren mixtape hori zen dena elektronikoa. Fermin Muguruzarekin izan zen fusio denetarik, soul, funky, rap, reggae. Ez dakit, ez dakat oso definitua nere musika zer den. Rock and rolla eskaintzen dizu aktitude gogor bat eta abesterakoan ere bai ahotsa, ez oso gogorra da. Intentzioa horregatik dago ondo ere bai, baina nahi nuen probatu beste aktitude bat, beste natoki bat. Diska bakoitza da mundu bat, eta zure egoera momentu batean desberdina da. Bizitzak azkenean zikloak dira, eta batean bueltatuko naiz, rock and roll egiten. Jendea beti relazionatzen nago rock and rollarekin edo kasbarekin, igual. Orduan diska hau izan da pizkat desberdina. Musikariak jazzekoak dira ere bai, jende desberdinak egin du lan. Posten naiz, ala bada. Idei bat, kontzeptu bat, egoera bat, anekdota bat, sentimendu bat, eta gero berak poema bat edo, ez? Pizkat poesiarekin edo miratzen ditu gaitzak. Baina gauzak besteagoak bizi dira, nire barruko lupetzan. Ezkentzan hartutako hoteleko arrastasunean. Aldatu naiz asko, eta musikalki ere aldatu naiz asko, baina geratzen da, zerbait geratzen da. Ilusioa, musika azken finean bizi modu bat da. Naiz eta orain nere lana izan, erabakia da, ere bai, ez? Orduan, hasieran kasbazekin gauzak etortzen ziren, abestiak etortzen ziren, kontzertuak etortzen ziren, diskak etortzen ziren, orain ninoa gauza horien bila.